Joseba Otondo bikonduan nauzue, Elizondarra, aitzineko legealdiuntan, Baztango alkatea, eta ondoko udal hauteskundetan ere, EH Bildu taldearen izenean, kargu bererako aurkezten naizena. Euskal Herria Bildu, Euskal Herriko ezkertiar, progresista, soberanista, abertzalen bilgune zabala da. Aniztasun handia dago, gure pentsaketan, gure sensibilitateetan, baina gauza batek lotzen daiku. Hoi da Euskal Herriaren burujabetza eta Euskal Herria justizia sozialetik eraiki behar dugula. Eta hortarako desberdinen arteko akordioak bultzatzen ditugu, eta batez ere Euskal Herria Bilduren bidez protagonismo herritar berri bat bulkatu nahi dugu, artikulatu nahi dugu. Langile, nekazari, emazteki, etorkin, gazte, sektore sozial, herritar guztien artikulazio arran bezala, burujabetzaren bidez, justizia sozialean oinarritutako Euskal Herria bat eraikitzeko eta justizia sozialean oinarritutako Baztan bat ere eraikitzeko. Aitzineko legealdian, Baztango alkatetzan egonta, EH Bilduko talde koxkor batekin eta gobernu koalizioan bertze alderdi batekin, hasitako lana zenbait oino akitzeko tugula ikusirik, horrek animatu nau berriz ere untan segitzerat. 4 urteko aldian, gauzak egiten hasi ordiko, denbora gaten da, eta ikusten da modu berean bertze zenbait gauzen egiteko asti gehiago behar dela. Udalean egotea, gobernatzen egotea ikasketa prozesu bat da, ikasketa prozesu hortan denbora behar da, eta denbora hoi pasatzen denerako kasik 4 urteak gandira. Orduan bai, interesgarria eta beharrezkoa ikusten nuen, hasitako zenbait gauza, ikasitakoa baliatuz, horiek aitzinerat bideratu ahal izateko berriz ere aurkeztea. Guk irakurketa bat egiten dugu, analisi bat egiten dugu egoerari buruz. Plano orokor batean zer erran beharko genuke? Dagoeneko herritar guztiek dakitena eta bizitzen dutena. Krisi ekonomiko estruktural batean gaude, 2008an lehertu zena eta oino horren arrastoak segitzen dituguna. Horrek ekarri zuen laneko erreforma kozkorrak handiak, horrek ekarri du lan munduaren prekarizatzea, horrek ekarri du behin-behineko kontratuen edapena, eta horrek ekarri du orokorrean jende guztien espektatiba vitalen makurtzea. Baina analisi hortan badire bertze elementu batzuk ere bai. Eta hori da aldi historiko berri batean sartzen ari garela. Horrek nahi du, klimaren krisiarekin gertatzen ari denarekin, ondoko urte eta hamarkadetan guziz desberdina den mundu batean aurkituko dugula gure burua. Eta erronka berri horiei jokatu beharko garela. Krisi ekologikoa hor dugu, orai egun gutxi irakurtzen ginuen munduan 1 milioi bat espezie desagertu daitezkela. Pentsa ezina da jendeak mundu hontan bizitzeko aukera izanen dugunik, halako desagerpen eta halako xeakuntza eta hondakuntza baten baldin bada. Beraz, krisi ekonomiko testuinguru batean, horrek ekarri dituen ondorio sozial guztiekin, eta krisi klimatiko eta ekologiko baten erdian, uste dugu tokiko eskalatik, herri eta baiaretatik, trantsizio sozial eta ekologikoan kokatzen diren herri proiektuak abiatu behar direla. Irizpide izanik, justizia soziala, eta irizpide izanik proposatzen diren gauz horiek ingurumen ikuspegitik iraunkorrak behar dutela izan. Analisi hori eginik azkeneko 4 urteetan eztabaidagai berriak eta gauzak ikusteko modu berriak ekarri ditugu Baztanera. Gero eta gehiago, etxe hutsei buruz solasten gara jendeen etxe bizitza beharraz aritzerakoan. Eta hori uste dugu gure ekarpen bat izan dela. Gero eta gehiago mintzo gara Baztanen, nekazalgoaren garrantziaz, nekazaritza ekologikoaz eta nekazaritzak Baztanen eta orokorrean gizartean eduki beharko lukeen pisuaz. Eta hori uste dugu, hortan ere eragina izan dugula. Energia trantsizioari buruz, energia berriztagarrien beharrari buruz ere, eztabaidagai berriak piztu ditugu. Adinekoen zaintzari buruz eta jendeen zaintzari buruz orokorrean ere bai. Eta jendeak zaintzen dituzten jendeen zainketari buruz ere bai. Modu berean, mugikortasunari buruzko
kezka eta eztabaidagaiak hor ditugu. Eta nola ez, emazteki eta gizonkien arteko parekidetasuna gizarte berdinzale bat eraikitzeko bidean. Beraz, horiek izanik, eztabaidagai berriak, gure ustez guk aportatu ditugunak eta gure lanaren ekarpen garrantzitsu, hortan oinarrituriko programa bat planteatzen dugu. Gure programak 4 hanka nagusi ditu. Alde batetik, jendeen etxebizitza beharra bermatzea. Bigarrenik, adinekoen zaintza. Hirugarrenik, tokiko eskalatik ekonomia bulkatzea. Eta laugarrenik, guzioi, zeharka eta dena gurutzatuz, berdintasunetik, emazteki eta gizonkien arteko berdintasunetik, euskaratik eta herritarren parte hartzetik bulkatzea. Beraz, hoi erranta, etxebizitza eskubideari buruz ari garela, etxebizitza izatea eskubide bat dela uste dugu. Ez dela merkatuaren beharren, nahien arabera uzten al. Eta hor, administrazio publikoak eragile izan behar duela. Europan, adibidez, udalen, gobernuen, etxebizitza parke handiak ikusten ditugu, jendei alokairuan ematen zaizkiotenak neurrizko alokairuetan. Eta guk uste dugu baztanen olako bide bat abiatu beharko litzatekela. Jakinik, ez dela erresa, baina solas egitetik hasten da bidea egiten. Untarako, balabide ekonomikoak beharko dire, aurrekontu publikoak beharko dire, eta beraz, eztabaidagai ok maigainean patuz, poliki horren araberako, baliabide publikoak eskuratu nahiko genituzke. Eta horrekin zehazki errateko, Iruritako Sagueseko proiektua berreskuratu, Nafarroko gobernuan nonbait gelditu dena, eremu hortan alokairuko etxebizitza bloke publiko batzuk idukitzeko, Orronozko bidezainen etxeetan, bidezainen etxeetako bat berritu, bazterreta arriskuan diren jendeendako, eta gero udalari tokatzen zaion aldetik, helbeteko lehengo maestroaren etxea jukun jarri hori ere alokairuan emateko. Erran bezala, etxe bizitza eskubide bat da, herritar guztiei behar zaie hori bermatu merkatuaren logikaren gainetik, eta ondoko urtetan horri buruz aritu nahiko genuke. Eta ondoko urtetan nahiko genuke baztandarrek horri buruzko kezka izatea. Ondar urteoketan baztanen banaz bertze etxe baten alokairua 100 euroan hilen da. Eta gero eta zailago gertatzen zaie jende batzuei etxe bat arpatzea alde batetik eta etxe hori presionean alokairuan arpatzea bertzetik. Jendeen soldatak estutzen ari direlakoz, jendeen kontratuak aldiero gero eta mugatuagokoak direlakoz, eta orokorrean jendeen bizi baldintzak estutzen ari direlakoz. Hori batetik. Bertzaletik, erran dugunez, adinekoen zaintza. Eta hortan, ondoko 4 urteetan lehentasunez, Elizondoko zaharretxea berritzea ikusten dugu. Gaurko egunean eta ondoko urteetan gero eta gehiago, jendeen menpekotasun arazoak handituko dire, jendeen urritasun fisikoak. Eta hoiei zerbitzu bat eman behar zaie, zaintza bat eman behar zaie. Eta gaurko egunean, zaharretxetik egitea zaila da, gero eta zailago. Adibidez, jendea komunetarat eramateko atestuak dire, komunak ez daude moldatuak, ezintasun batekin diren jendeak araño erabiltzeko, gelak ere diren bezalakoak dire, eta hori guztia erreformatu behar da, hor jendeak behar diren bezala zaindu ahal izateko, jendeak behar diren bezala hartatu ahal izateko. Eta beraz, ondoko 4 urteoketako, bigarren erronka nagusia izan de, adinekoen zaintza bulkatzeko, Elizondoko zaharretxearen erreforma. Eta horrekin bistan denez, beti gogoan hartu, jendeak zaintzen dituzten jendeen zainketa ere bai. Jendeak zaintzeak ardura handiak hartzen baitu, desgaste handia, fisikoa eta psikikoa ere bai, eta beti gogoan hartuz, gainerako jendeak hartzen dituzten jendeen zainketa. Hirugarrenik uste dugu ekonomia tokiko eskalatik eraiki behar dela. Azkeneko urteoketan, liberalismo ekonomikoak zer bulkatu du? Merkatu handiak sortzea bulkatu du,
merkatuaren piramide hortan dauden, goitiko partean daudenak aberasteko. Eta horrek ordain gisa zer ekarri du? Langile sektoreak, herri sektoreak, pobretzea, prekarizatzea, soldatak apaltzea, eta horrekin batean edo batez ere, gure sektore produktibo guztiak desegitea. Ikuspegi hortan, neurriak hartu beharko dire makro mailan, baina uste dugu tokiko eskalatik ere gure eskuetan ahal dena egin beharko dugula. Ekonomia birtokiratuz, bizitzeko behar ditugun produktu eta zerbitzuak tokiko eskalatik ekoizten hasiz. Eta hortarako tokiko errealitate sozioekonomikoa behatu, indartu eta hori bulkatu. Horrek zerra nahi du? Bada elikadura sistemak, tokiko elikadura sistemak garrantzi handiagokoa beharko duela, nekazalgoak ere bai, hori guztia transformatzen duen sektorea ere bai, horren banaketan ibiltzen dena, energia berriztagarrien sustapena, energia berriztagarriak bulkatzea, energia trantsizioa antolatzea hori ere lehentasunezkoa izanen da, ekonomia tokiko eskalatik eraikitzeko. Garrantzitsua izanen da, adinekoen zaintza sistema guztia antolatzea, ekonomiaren bulkaldi hortan. Horrekin batean, hondakinen kudeaketa berri bat, zero zabor ikuspegitik, ekonomia zirkularraren ikuspegitik, eta horrek sortu ditzakeen enplegu guztiak kontuan harturik. Bistanda, tokiko komertzioa indartu, herriei bizitasuna ematen dielakoz, herritarrei hainbertze zerbitzu eskaintzen dizkielakoz, guzi hori kontuan harturik eta guzi horrek sortzen duen herria identitatea, paisajea kontuan harturik, turismo bat horrekin bateragarria dena, iraunkorra dena, herriarekin eta herriko kulturarekin bateragarria dena, funtzio publikoa, hezkuntza, zerbitzu publikoak, jendeen zerbitzura egonen den administrazio publikoaren garapena ere bulkatu, eta orokorrean aipatu dugun irizpide eta kriterio horiekin tokiko ikuspegitik, tokiko eskalatik, Ipar Euskal Herrian narratzen duten gisan, ekonomia birtokiratuz, mugimendua sortu eta herriak biziarazi, jendeak herrian bizitzera gelditzeko aukera ekonomikoak sortuz. Hori hirugarren hanka, etxe bizitza, zarretxearen erreforma, tokiko ekonomia birtokiratu eta laugarrenik guzi hori ikuspegi hirukoitz batetik. Alde batetik emaztekien eta gizonkien arteko berdintasuna, parekietasuna bulkatuz, ikuspegi feminista bat txertatuz, bigarrenik euskaratik, euskaraz, euskararen herritik, guzi horietan gure hizkuntzaren normalizazioa ere txertatuz, eta hirugarrenik bistanda, hirugarrenik baino ez azkenik, herritarrekin. Guzi hau herritarrekin egin behar da, herritarrak kontuan hartuz, herritarrei aituz, herritarrak erabakiguneetan egonez, eta bistanda, proiektu handiak heldu direlaik, herritarrei erabakitzeko eskubidea emanez. Beraz, laburbilduz, gure programaren funtsa, analisi bat, gertatzen ari denari buruz. Munduan, horrek nola eragiten duen baztanen, eta horren gainean, lau hanka nagusi. Etxe bizitza eskubidea herritar guziendako, Elizondoko zarretxearen erreforma, tokiko ekonomia bulkatu, ekonomia birtokiratuz, eta hori guzia gizonki eta maztekien arteko berdintasun, parekietasun ikuspegitik, euskaratik eta herritarren parte hartzetik. Etxe bizitza hutsei buruz solasterakoan kontuan hartu behar dugu baztanen baditugula 898 etxe hutsik. Etxe horiek baztango etxeen ehunetik 22 dira. Aldi berean baztanen baditugu 820 bizitza etxe hutsien ehuneko 14, bigarren etxe bizitza direnak. Orduan bat eta bertze, baztango etxe bizitza parkearen ehuneko 36 edo hutsik dago eta ez da erabiltzen edo gutxi erabiltzen da. Ehuneko 36 zifra altua da. Iduritzen zaigu gizarte bezala horri begiratu behar digula eta horri buruz proposamenak egin. Zer ikusten dugu etxe hutsekin?
Eta zer ikusten dugu orokorrean Baztango etxe bizitzekin? Bada, orokorrean Baztango etxe bizitzen 100-98, 20. mendea baino lehen eraikia dela. 20. mendea da, 1900 hori baino lehen eraikia dela. Eta horrek ematen daku etxe bizitza tipologia bat, eta etxe bizitza tipologia horrek sortu du herri jakin bat, berezitasun arkitektoniko jakin batzuekin. Beraz, hor erronka bat dugu, zeren Baztandar guztiek ohartu diren bezala, Elizondoko Beitiko karrika Nibiliz Goztik, Beitiko karrika, Jaime Urrutia karrika, usten ari da. Baina Elbeterat begiratuz geroz, Karriketxar alderat, Karriketxar aldeko erdigune hori ere dena usten ari da. Erratzeko herri erdigunea begiratuko baginuke? Ba hor ere, herri erdigunean etxe hutsak ikusiko genituzke. Eta horrela, Baztango 15 herrietan, herritako bakoitzean. Baina baita ere, Baztango auzoetan. Batez ere, bilduak diren auzoetan. Gorostapolo, Bozate, Urrasun, eta bar. Guri iruditzen zaiguna da, saiatu behar garela, kolektiboki saiatu behar garela, etxe horiek biziarazten, gune horiek biziarazten. Eta hortarako proposatzen duguna da, hiri jarduketa plan berezi bat egitea. Dagoeneko Nafarroko gobernuarekin hitzarmen bat sinatu dugu, sinatu ez adostu dugu, ondotik sinatuko dugu, plan hori egin ahal izateko finantziazioa eskuratzeko. Plan horren egiteak 180.000 euro balioko du. Eta Nafarroko gobernua prest dago 180.000 arteo finantziatzeko. Plan horrekin zer eginen dugu? Bada, herrik asko guziok biziarazteko plangintza bat. Definituz zertan inbiarra diren egin ahal gehienak. Beti ere helburua izanik, etxe horiek jendeak bizitzeko erabiltzea. Eta hortarako ere bai, energia eraginkortasuna nola hobetu jakiteko. Eta hirugarrenik, irisgarritasuna hobetzeko. Irisgarritasuna zer da? Jendeak etxe horietarat nola auzo eta karrika horietarat ailegatu ahal izatea. Horietan trabarik gabe ibili ahal izatea. Naiz eta urritasunen bat izan, edo ezintasunen bat izan, etxe eta karrika edo auzo guztiak jende guztien eskura izatea. Beraz, plan horrek 3 alderdi horiei behiretu beharko lizkioke. Eta horri behiretuta, ingurune horiek lehentasunez birgaitzeko area izendatuko genituzke. Eta horrela izendatuta, administrazio publikoaren aldetik diru laguntza bikoitzak hartzeko aukera dago. Eta beraz, horrek neurri batean, etxe horien berritzea errestuko luke. Baina badakigu horrekin ez dela aski izanen. Zeren gaurko gunean, jendeen lan baldintzak, jendeen soldatak, jendeen egoera ekonomikoa honitz aldatzen ari da. Eta beraz, gerta daiteke, naiz eta laguntza ok izan, ezin olako etxerik berritu ahal izatea. Eta hortarako beharko dira etxeoken berritzeko promozio sistema berriak bulkatu. Seguraski orai artekoek segituko dute, partikular batek egiten duelaik, edo eraikuntza etxe batek erosi eta berritzen duelaik, baina beharko dire formula berriak ere bai. Eta formula horiek kooperatiboak izanen dire. Etxe tzar handi bat duenak, behar bada herriko jendeekin egon beharko du, herriko gazteekin, eta denen artean bulkatu horren berrikuntza. Eta zarengatik ez, akaso aukera bat izan daiteke, etxe horren jabeak, kooperatiba horri etxea ematea, eta denen artean berritzen dutelaik, etxe jabeari urrik bizitegi bat eskaintzea. Eta modu hortan, etxe tzar handi bat berrituko litzateke, herriko gazteendako geldituko litzateke edo herriko gazteendako bizitza batzuk atrako liratezke, eta hasierako etxearen jabeari ordainetan bizitegi bat emanen litzaioke. Momentuan horrelakorik ez da, baina horrelako formulak ere pentsatu beharko ditugu. Etxeen sustapena nola egin.
Eta hirugarrenik, etxe zahar oken berritzerakoan bertze arazo bat ere ikusi dugu. Eta hori da, Nafarroan etxeen bizigarritasuna habitabilidadea arautzeko dekretu bat badagola. Eta dekretuak beharrezkoak dire. Zeren legeok ez badaude, aldika gertatzen da, hor biziko diren jendeen interesen kontra gauzak egitea. Baina, naiz eta legeok beharrezkoak izan, uste dugu legeok ere beharrutela zentzuzkoak eta arrazoizkoak izan. Eta ikusten duguna da, momentu honetan, etxe zahar ok berritzeko eta hor biziteiak egiteko arazoak sortzen dituela. Eta hortarako, Baztango udaletik, ekimen politikoa bulkatu ginuen legealdi honetan. Ekimen horrekin, Nafarroko parlamenturat ailegatu ginen, eta parlamentuko batzorde batean gertatzen zenaren berri eman ginuen. Eta parlamentariei proposatu ginen akordio bat hartzeko, Nafarroko gobernuari eskatzeko, dekretu hori aldatzeko. Parlamentuko komisioak gure proposamena onartu zuen, akordio hori hartu zuen eta gobernuari eskatu zion dekretu hori aldatzeko kontuan harturik zein den errealitatea. Eta momentu honetan hortan daude, naiz eta nahi baino polikiago. Beraz, etxe hutsen biziaraztea uste dugu lehentasunezko gauza dela Baztanen. Haunitz daudelakoz, herrik asko guztietan daudelakoz, eta ez badugu horri aterabidea ematen guzi hori eroriko delakoz. Unek badu horrekin batean bigarren gogoeta bat. Eta hori da, azkeneko hamarkada guztioketan, lurrari ez diogu batre baliorik eman. Eta lurraren balioari buruz pentsatzerakoan, beti pentsatu izan dugu, hor etxe bat, erekitzen alde neurrian, lur horrek balioa dela. Eta etxe hutsik ez badago, ongi da, jendeen beharretarako lurra rekalifikatzea, eta hor etxeak egitea, edo behar dena egitea. Baina, penagarria da, etxe hutsak eginta, lur honak rekalifikatzea, eta horietan etxeak egitea lurra artifizializatuz. Zen lurrak beti badu balioa. Eta lurrak beti badu gainera balio handia. Lurrak jatekoak maten dazkigulakoz. Eta azkeneko urte guztioketan jateko eta zantzigara, lurra zantzigara, eta gure burua pentsatu dugu eta bete dugu ez da gizer pentsaketa arraroekin. Baina seguraski luze baino lehen berriz ere lurrari buruz bertzen modu batean pentsatu beharko dugu. Lurrak jendei jatekoak emateko duen ahalmenari buruz. Eta modu hortan kasu egin beharko dugu. Eta hori horrela baldin bada, dudigabe, herri bezala gure lehentasuna behar du izan, hutsik diren herri, auzo, karrika, etxe hoiei bizi berri bat ematea. Eta ondotik, haunditu behar badire, herri hoiek, auzo hoiek, eta lurrak hartu behar badire, hartu. Baina, lehendabizik, hutsik dagoen hoi, biziaraziz eta erabiliz. Etxe bizitza idukitzeko aukera bat alokairuan idukitzea da. Europan, ohikoa da, arrunta da, gobernuek, administrazio publikoak, etxeak alokairuan emateko, bizitzak alokairuan emateko, etxe bizitza parkeak idukitzea, 100 eta 1000 etxe bizitzeekin. Gurean horrelakorik ez dago kasik. Nafarroan ez bederen, eta Baztanen aski gutxi. Uste dugu etxe bizitza eskubidea eskubide bat dela. Negozio egiteko nahiaren gainetik, herritar guztiei etxe bizitza bat eskaintzea, bermatzea, segurtatzea dagoela. Eta hortarako, administrazio publikoak ardurak hartu behar ditu. Eta ardurak hartze hortan, alde batetik alokairuaren prezioa regulatu beharko litzateke, eta bertzaletik administrazio publikoak dagoeneko errandugunez, etxe bizitzen parke bat sortu beharko du alokairuan emateko. Horri buruz, legealdi honetan, Iruritako Saues alderdian, alokairuan emateko etxe bizitza publikoen 2 bloke egiten saiatu gara. Nafarroko gobernuarekin horri buruz lanketan hasi ginen.
2018ko udaldea hortan eman ginuen. Iruritako herrian batzarrak eginez, Baztanen inkestak eginez, gazteen etxe bizitza beharra zintzen neurtzeko, eta Hondarrean, ez gure nahiagatik, ez gure borondateagatik, baina Iruñen hor nonbait guzi hau trabaturik gelditu da. Uste dugu ondoko legealdian uni bide eman beharko zitzaiola eta Iruritako Sabueseko proiektu horri bulkaldi berria eman beharko zitzaiola. Horrekin batean, legealdi hontan Ornozko bidezainen etxeetan Nafarroko gobernuarekin hitzartua ginuen etxe horietako bat berritzeko. Bloke txiki horietako bat. Hortan, 4 bizitza diren tokian, dena berregin eta hortik 6 bizitza ateratzeko. Bazterketa arriskuan diren jendeei eman ahal izateko. Proiektu hortan ibili gara bulkatzaile, proiektu hortan ibili gara xaxatzen, baina proiektuak ez du oino bide egin. Gure nahia izan litzateke, ondoko 4 urteetan luze baino lehen, aipatu bizitza horiek hor egitea. Eta horrekin batean, dagoeneko aipatu dugun bezala, Elbeten maistoraren etxea berritzea, hori ere alokairuan emateko. Beraz, uste dugu etxe bizitza eskubidea bermatzeari buruz, alokairuari bulkaldi berri bat eman behar zaiola. Alde batetik, alokairuko etxe bizitza parke bat osatuz, Nafarroko gobernuarekin elkarlanean, eta bertzaletik, alokairuaren prezioak eta ere neurtuz. Eta hortako, Baztandari ere galde modu bat egiten digu. Nahi balma dugu gazteak herrian gelditzea, guk ere esfortzo bat beharko dugu. Zeren gazteak ahalik eta gehien zukutu nahi bat dugu, alokairu sari handiak patuz, guk gaztei erraten diguna da zoazte hemendik, ez zaituztegu nahi. Orduen, gogoeta hori ere modu zintzo batean beharko dugu. Gazteak herrian gelditzen nahi baldin badugu, alokairu sariak ere modu hortan pentsatu beharko dugu. Egia da gero, norberak ere bere ekonomia duela, eta aldike gaurko eguneko ekonomia estuketan alokairutik hartzen diren sosoiek ongi etortzen direla. Hortzen orekak, ekilibrioak bilatu beharko dira. Baina hementxen erabaki guziek ondorioak ekartzen dituzte, eta beraz ondorioetan pentsatu beharko da. Eta egi borobile da, azkeneko urtoketan Baztanen alokairu saria banaz bertze 100 euro kariotu dela, 100 euro garestitu dela. Eta horrekin batean, eta alokairuaren aferakitzeko, oroitarazi behar dugu, Baztan izan zela Nafarro guzian aitzindari, Nafarroko gobernuak sortu zuen, etxeak alokairuan emateko boltsan parte hartzen. Nafarroko gobernuak Nasubinsaren bidez, zerbitzu hori sortu zuen, eta Baztanek bere iniziatibaz, gobernuaren gana jo zuen, erranez, aizue, guk ere interesatuak egonen ginen hor parte hartzeko. Bolsa publiko hortan parte hartzeko, eta modu hortan alokairua erresteko. Eta hortan aitzindari izan gara, eta gero hori, Nafarroko udalerri guzietarat edatu da, Iruñerritik kanpo ere. Naiz eta, modu berean erran behar den, ez duela gero praktikan emaitzarik eman. Beraz, etxe bizitza izatea bermatzeko tenorean, alokairuari bulkaldi berria ematearen alde gaude. Horai hartio, zaborrei hondakinei ez ginen kasu piperrik iten. Baina hondakinei kasu egin behar dugu. Hondakinak sekulako buruhaustuak ekartzen dituzte beren gestioan. Eta horren konponbidean eta horren tratamenduan herritar guziek parte izan behar dugu. Eta nik uste borondate honez behar dugule parte hartu hondakinak zaborrak gestionatzeko proposamen desberdinetan. Eta kontuan hartu gainera gure bizitzan ere nola aldatuz ganden hori. Eta ez pentsatu behin zagutu dugun gauza hori modu hortan betirako izanen dela. Zen gainera seguraski ez da inoiz ere horrela gertatu izanen. Oroitzen naiz, aur denborean, etxe bizitza bloketan, untzi beltz haundi bat izaten zela plastikozkoa, iluntzen zoraik atratzen zen da kanporat, eta blokean bizitziren guziek antxen beren zabor boltsak patzen zituzten. Eta orduan garbi zagon, zaborrak atra behar ziren, iluntzean,
bakoitzak bere plastikozko untzi haundi hori atratzen zuen bloketik, eta hor zabor boltsak jartzen ziren. Ondotik etorri ziren edukiontziak, konteinerrak. Eta orduan jendea ohituratu zen, edozein momentutan, nahi bezala, edukiontzi horietan, zabor boltsak utzi eta horietik atzentzera. Eta ondotik etorri ziren zaborrontzi gehiago, kolore gehiagorekin, papera beresteko, beira beresteko, eta bar, eta bar. Beraz, hori guzia aldatzen ganda denboran, eta honitz aldatu beharko da. Zeren gaurko egunean sortzen dugun zabor pila ikalagarria baita. Eta hori behar da nolazpeitere gestionatu. Nola, alde batetik zabor gutxiago sortuz, lehendabiziko gauza. Bigarrenik, berrerabiliz, berrerabile daiteken guzia. Eta hirugarrenik, birziklatuz. Baina gutxituz ere bai, batez ere gutxituz. Hoi erranta, Europatik helburu batzuk jarri dituzte. Europatik nahi dute 2020 urterako etxe bakoitzean sortzen diren zabor organikoen, hondakin organikoen 50% berezituik biltzea. Zer gertatzen da? Etxe bateko zabor boltsan, zabor boltsoi hartuko baginuke, boltsan zati handiena organikoa dela. Organikoa izaten da beti. Eta beraz, organikoa bereziturik bilduko baginuke, zaborren tratamendua haunitz aitzinatuko genuke. Gaurko egunean, baztanen organikoaren bilketa zertan da. Organikoaren 23% bertzerik ez dugu bereziturik biltzen. 2020ako Europak erraten du 50%. Eta gu 23%an gaude. Baztandar guziek ez dute beresten, badakigu. Baztandar haunitzek konpost egiten dute, auzo konpost edo etxe konpost. Baina bertze batzuk uste dute zaborren gaia ez da nerea. Hor konpon, nik betikoan segituko dut. Zer gertatu da urtoketan? Zaborren inguruan sortu diren eztabaida bihurriak direla eta iduri du zaborrak ongi berestea aukerazkoa dela, hautazkoa dela, nik beresi ezaket edo ez dezaket beresi, eta hortan gelitzen da afera. Eta hoi hola denez, eta edo iduri denez horrek hola behar duela izan, jendeen borondatean oinarritzen da beresketa eta bilketa, eta horrek tope batzuk ematen ditu. Eta tope horiek ikusiko dugun nola gainditzen dugun. Baina behar bada, hasi beharko ginen, planteatzen baztanen, bertzitoketan ere bai, ja zaborrak ez berestea aukera bat izaten alden. Aukera bat ote da autoan goazelaik ubela ezpatzea, gerrikoa ezpatzea. Garai batean etzen derrigorrezkoa. Derrigortu zen, eta zentzuzkoa zen derrigortzea denen hobe beharrez baita. Denbora batez ere, debekatu zuten, ostatuetan eta toki publikoetan pipatzea. Oberako edo txarrerako izan zen hori. Denen oberako edo txarrerako izan zen hori. Zaborekin gauza bera pentsatu beharko dugu. Zaborekin nahi duenak, nahi duena egiten aldu, edo behar dugu arautu eta jarri gutieneko batzuk, minimo batzuk horren gestioari buruz. Guk uste dugu derrigortasunaren gaineko eztabaida ereki behar dela. Zeren bertzena, zorei artekoan, borondatea duten jendek beresten dute, borondatea duen jende pile bat dago, baina gehiengoak ez du borondaterik. Eta gehiengoak ez du beresten. Berrikuntza gisa zer aipatzen aldugu. Baztango udalak, azkeneko hilabetoketan, baztango zabor sortzaile handiekin bilketa programa berezitu bat abiatu du. Ostatu, jatetxe, komertzio eta barrekin. Emaitza ona ematen ari dena eta horietako gehienak parte hartzen ari dire. Pentsatzen dugu datuak neurtzen hasten garelaik, Europako helburuetara hurbilduko garela. Baina iten ez dutenekin ere zer egin pentsatu beharko dugu. Aldi berean, Hornoz Mugaireko hurbil hortan, Askapeko ondo hortan, etxetako obraetako zaborrak beresteko, birziklatzeko proiektu bat ere dagoeneko martxan dago. Kasu honetan, ekimen pribatu bat da, lur komunal batean, saiatu izan gara ahal izan dugun neurrian hori erresten, eta birziklatzeko planta hori ere hor patu dugu. Horai gutxi, herritar haunitzek kusi izanen dute Elizondon eta Arratzun ontziak berrerabiltzeko, ontziak biltzeko makina batzuk patu ditugula. Ara eta aurra gaten dire, ontzi batzuk sartzen dituzte
eta ordainetan, bertan, dendetan, gastatu ahal izateko tiketa hartzen dute. Horitzen naiz, orai 15 urte Alemania lehendabiziko zegoen itzelaik, olako makinak alde guztietan zeudela. Horren ezpentsiamen aitzinatuak garenik. Naiz eta egin borobile den Nafarroan lehendabiziko tokiak olako makinak dituztenak erratzu eta lizondo diren. Saiatu ziren bai eta aintzuten olako saiakera bat bi kanpinetan, baina herri bezala lehendabiziko herriak Elizondo eta Arratzu. Eta nik uste detaile horiek arro egoteko modukoak direla, baina berandu gabiltza. Arron berandu gabiltza. Europan gauzok aspaldi martxan dituztelakotz. Eta gauzoken inguruan ere ekonomia sortzen da. Eta gauzoken inguruan ere enplegua sortzen da. Eta gauza ok ere tokiko ekonomia indartzen laguntzen dute. Kontuan hartu behar dugu gainera, gaurko gunean, zabortegi handitarat, zaborrak nahasturik botatzeagatik kanon handiago bat kobratzen dutela. Eta baztaneko kanon handiagoa pagatzen duela, neurri hortan. Eta hori hola den neurrian, behar bada, zaborraren gatik pagatzen dena, akaso nordaki goratuko da. Bilketa gaizkiten dugulekoz, jendeak ez duelakoz bilketa xuxen egin nahi. Eta beraz, zabor bilketarena afera garrantzitsua da. Europak helburu batzuk jarri ditu 2020 urterako, 150 organikoa eta gainerako gaiak ere bai, eta 2027rako organikoaren 130 berezirik, eta gainerakoen 130 Kontuen hartu behar dugu, Europan eta Euskal Herrien toki haunitzetan ja organikoaren 120 eta gehiago bereziturik biltzen dutela. Eta gure zabarkeriaren gatik ez gaudela zifra horietan, gure utzikeren gatik. Zeren dena borondatez izen behar duenez, kostatzen da horta eta llegatzea. Eta horrek zer pentsa ematen du gu garrenari buruz eta nahi egun herriari buruz. Zeren gero horretzen dugu olako herrian eko genuke, olako hau, olako bertze, eta espalin bagara gure eskuetan dauden gauz horietaik gure herria hobetzen hasteko kapaz, hau nitzerten du gure konpromiso mailaz eta egiazki pentsatzen dugunaz solasetatik haratago. Baina hondakinak, zaborrak lehentasunezko gauza dire eta iritsiko bagine momentu bakoitzean Europak jartzen duen helburu horietarat eta fiteago be, horrek nahiko luke, herri bezala, herritar bezala, gure burua, gure herria estimatzen dugula eta prest gaudela gure eskotan dagoen ohitura aldaketa txiki hori egiteko. Baztango lurraldearen zati handi bat oiana da. Aitzineko legealdian, oianen kudeaketarako plana onartu ginuen eta plan horrek aurreikusten zuen baztango zenbait alderdi modu planifikatu batean eta modu iraunkor batean ustiatzea. Horietan, oian lanak egitea eta egurra atratzea horietaik. Eta momentu untan gaude, plan horren aplikazioan. Plan horrek aurreikusten du, baztanen urtero banaz bertze 10.000 tona, 10.000 tona egur enbor atra daitekela. Eta horri buruz ari gara. Orai berriki, Sabarraldean hasiak gara, 2 urterako lana dago inguru hortan. Aldi berean, Iruritako erreka artesiaga alde hortan ere bai, zenbait lan egitekoak dire, eta beti ere plan horri buruz lanean ari gara. Baztanendako diru iturri sarrera bat da, eta hortan gabiltza oian kudeaketa horrekin. Egia da, aldik ez zer pentsa ematen duela nola egiten diren, edo nola garatu diren teknikak eta teknologiak. Zeren, badire, egia da inpakto bat sortzen dutela gure ingurunean, pista zabal batzuk egiten direlakoz, makinaria handia sartzen delakoz horietan, eta horrek beti kezka eta zalantza sortzen du. Egia da, urte batzuen buruko, inguruak, tarrata horiek bere ganatu izanen dituela, eta inguruarekin bat eginik gelditu izanen direla, baina aldike zalantza hori sortzen da, ez? Teknologia hori non sortzen den, ezpaita gauza bera Alemaniako toki zelaietan dauden konifera eremu horietan, kudeaketa industrial bat egitea, makinaria jakin batekin, edo gure mendietan, mendi mazel horietan, makinaria kozkorra sartzea. Igual, nonbaitetik ahal egin beresi bat egin beharko litzateke,
bertze teknologia bat garatzeko, desarrollatzeko, gure mendiekin eta bateragarriagokoa dena eta bertze gisa bateko inpaktua eginen lukena. Gaurko egunean, hola funtzionatzen dute gauzek, egia da, mendiko lanak gogorrak direla, mendian lanean aitzen diren langile horiei, lan egiteko aukera onak man behar zaizkiela, errestasunak, lan gogor hori ahal dela arindu, eta hori ere kontuan hartu behar dela. Baztanek, azkeneko urtoketan 8 milioi euroko aurrekontu bat mugitzen du. Aurrekontuaren zati handiena gastu arrunta da eta zati txipiagoko bat inbertsioaren atala. Urtearen arabera aldatzen da, baina goiti-beiti 8 milioi eurotan mantentzen da. Baztango udalak manejatu izan ditu, 2010 urte buelta hortan 12 milioi euroko aurrekontuak ere, baina geroztik bertze testuinguru ekonomiko batean gaude eta hortarat egokitu behar gara. Zer ikusten dugu? Baztan Euskal Herriko udalerririk handiena dela. Baztanek baditu 378 kilometro karratu. 15 zerri eta auzo pile bat. Baztanek adibidez baditu 23 ur deposito. Baztanek baditu 1000 eta piko kilometro bide bere gain. Herritako frontonak, herritako eskolak, mediku konsultategiak, eta Baztanek bere aurrekontuen bidez oinarrizko azpiegitura publiko hoi zaindu behar du. Baina aldi berean, asmentan errandugun bezala, Baztanek baditu erronka batzuk etorkizunari buruz. Adibidez, orai gutxi, tokiko inbertsio plana baliatuz, berak eta leitzak kale argiteri guztia aldatu dute LED argiak jarriz, gutiago kontsumitzen dutenak, energetikoki. Aparte utzita, hortik lortzen den onura ekonomikoa. Baztanen, holako esperientzia txipi bat egiten nahi gara zigan. Baina Baztango argiteri publiko guztia aldatu ordiko, denbora pile bat gaintzeigu. Zeren oino, saneamendu lanak egiten ari baikara. Orai berean, zigaurren, istantean, azpilkoetan eta zoaztoien, oino hor dugu almandozen eta oronozen itekoa dena, eta beraz, aurrekontuena da, ongi landu beharreko kontu bat. Zeren zer gertatzen da? Gaurko gunean, Nafarroko gobernutik hartzen ditugun laguntzak, hartzen ditugun finantziabideak, ez dute kontuan hartzen Baztanek duen konplexutasun hau. Dagoeneko aipatu dutena. Baztanek duen handitasuna, duen zabaltasuna, Baztanek zenbat herri diren, Baztanek duen azpiegitura publiko guzia. Beraz, Baztanek beharko luke finantziazio sistema desberdin bat eta berezi bat Nafarroko gobernuaren aldetik guk beharrezkoak ditugun gauza horiek denak egin ahal izateko. Nafarroko gobernuarekin mintzatu izan garelaik hori aipatu dugu eta pentsatu nahi dugu tokiko mapa berriaren gaia tortzen delaik eta finantziazio sistema berria eztabaidatzen delaik horri buruz mintzatuko garela. Gaurko gunean, Baztanen 233 nekazari profesional dugu. Baztango populazio aktiboaren eunetik 6 kasik, gutixo. 1991 nekazariak 1100 ziren kasik. Baztango populazio aktiboaren euneko 23 inguru. Zer gertatzen da? Europatik nekazaritza politika bateratua ezarriz geroztik, PAC delakoa, eta hori nola aplikatu duten herrialde ezberdinetan, Espainiako estatuan eta Espainiako estatuaren bidez Nafarroan, nekazal sektore guzia hankazgoiti igorri dute. Eta nekazaritza jarri dute merkatu handiei begira. Eta nekazaritza jartzen dutelaik merkatu handiei begira, zer gertatzen da? Garrantzitsuena produkzioa dela. Zenbat produzitzen den eta ze preziotan. Eta orden hor ibili dira, azkeneko 10 aldi guzietan, diru laguntza sistemak baliatuz eta bertze mekanismoak baliatuz, merkatu handiei buruz ari den nekazaritza bat bulkatzen. Eta orden horrek ekarri du sektoraren rekonbertsio handia. Nekazaritza uste dugu behar dela tokiko eskalatik bulkatu. Tokiko eskalatik begiratuta zer hartzen du garrantzia. Ez produkzioa eta hori ahalik eta merken egitea. Tokiko eskalatik begiratuta nekazaritzaren balio handiena da lanpostuak sortzen dituela. Eta ahalik eta lanpostu gehien sortzea.
Ez ahalik eta gehien produzitzea ahalik eta merken, baizik eta ahalik eta nekazari gehien izatea ongi biziz. Eta tokiko ikuspegitik behiratzen dela nekazaritza gainera da gure ingurua zaintzen duena. Eta gure ingurua zaindurik paisaje bat eraikitzen du. Eta paisaje hori gero erakargarri gertatzen da turismo jakin batendako. Eta hor hasten gara tokiko ekonomia bat eraikitzen nekazaritza oinarri duena. Eta tokiko eskalatik behiratzen dugulaik, nekazaritzak elikagaiak produzitzen ditu. Merkatu handietarat begiratzen duelaik, nekazaritzak produzitzen duena da merkantzia bat. Merkantzia bat merkatu handietan mugitzen dena. Tokitik begiratzen dugulaik, nekazaritzak elikagaiak bulkatzen ditu. Kalitatea duten jan edateko diren gauzak, identitateaten parte direnak, produzitzeko modu bat gibelean dutenak, inguruaren gestio bat badakartenak gibeletik. Eta tokiko ikuspegitik behiratzen dugulaik, nekazaritza da elikadura erran dugunez, eta elikadura da eskoletako jangelak, zaharretxeko jangela kolektiboak nola antolatzen dugun, horietan zer jaten dugun, nola produzitua, nondik ekarria. Tokiko eskalatik elikadura da, behin janteko guzi horiek janta, sobratu diren horiekin zer egiten dugun, eta beraz sistema oso bat da. Kudaketatik lurratik hasten dena, eta hondakinen trataerarekin akitzen dena. Eta orduan, nekazaritza elikadurarekin lotzen dugulaik, eta tokiko elikadura sistema ikuspegi batetik aztertzen dugulaik, ohartzen gara tokiko elikadura sistema batek potentzial handia duela bertan lanpostuak sortzeko eta dinamismo ekonomikoa bulkatzeko. Horrek eskatzen daku, hasteko administrazio publikoari begirada aldatzea. Administrazio publikoan diru laguntzak eta nekazaritza politikak erabakitzen diren tokietan gu hor ere egotea gure proposamenekin. Eta horrek eskatzen daku, orain nagusi den logikatik haratago, ekimen txikiak nekazarien eskutik ere abiatzea, udaletxearekin elkarlanean eta denen artean trantsizio bide bat abiatzea. Eta hortarako kontuan hartu beharko dugu gure komunalak nola gestionatzen ditugun, komunalak nola banatuko ditugun. Hortarako hiltegian aitzineko legealdi hontan montatu ginen zatikatzeko gela. Behar bada beharko ditugu azpiegitura publiko gehiago. Gauzoketan hasi nahi duten dako beharko dugu elaborazio eta transformazio espazio publiko batzuk. Kusi harko dugu konzentrazio parzelariorik egin ote daiteken aitzineko legealdian xeatu ginen baino ez genuen lortu. Eta hortarako ere bai, orai arteko manejoak aldatu beharko dire edo aldatzeko bidean patu. Lurrarekin zerikusia duten nekazaritza ereduak bulkatuz eta zerengatik ez, neurri batean nekazaritza ekologikoaren ikuspegian kokatzen direnak. Industria politikak Nafarroko gobernuarenak diren. Hala ere, uste dugu tokiko eskalatik gauzak egin behar direla. Eta kasu honetan, industri sustapenerako marko egokiena eskualdea dela uste dugu. Baztanek badu industria. Baztango industria Bortziretan dago. Bortziretan baitaude fabrika handienak. Eta uste dugu, ikuspegi hortek behar dela gaia aztertu eta eskualde mailan gisa hortako egiturak sortu. Orain, tokiko mapa berria sortzen delaik eta eskualdeak sortzen direlaik egitura administratibo berri bezala, naiz hasieratik halako konpetentziarik ez izan, halako ikuspegiarekin lan egin beharko litzateke industri sustapenari buruz. Baztanen, aitzineko legealdi hontan, kampusean Lozis Pharma instalatu da, botika munduan ari den enpresa. Uste dugu, Lekarozko kampusak ahalmen handiak eskintzen dituela, hor enpresak instalatzeko. Guri zer gustatuko litzaiguke? Enpresa ez sobera handiak eta elkarren artean desberdinak izatea. Zeren, enpresa handiak etortzen badire eta denak produzio beretsuan, krisi bat etortzen delaik, edo hortik lekutzea erabakitzen dutelaik, sekulako hondamendi soziala sortzen dute tokietan. Eta enpresak baldin badire txikiak, ez sobera handiak, eta bakotxa baldin bada gauza desberdin bati buruz, garai txarrak tortzen direlaik, ahalmen gehiago dago, garai txarretarat egokitzeko. Baztanek historikoki industria izan du,
hor eduki izan dugu Tarnos, Iketzatea inguru hortan, Baztanen egon da zapatillera bat ere bai, Baztanek izan ditu bere lantegi eta fabrika txikiak. Eta uste dugu Baztanek ere horrelakoak beharrezkoak dituela. Zer gertatu da? Basmentan aipatu duguna. Merkatu handiak sortu direlaik, ekonomia liberalizatu delaik, globalizazioa eman delaik eta erabaki delaik, produkzio prozesuak zatikatu behar direla, merkeen produzitzen diren tokian gauzak produzituz eta gero garraiobide merkekin aratunat mugituz, landa eremuak modu hortan gelditu gara, industri txikiri gabe eta gure sare produktiborik gabe. Beraz, uste dugu industriari buruz eskualde mailan lan egin behar dela eta eskualde mailako planifikazio bat behar dela. Baina industriari buruz kompetentzia handienak Nafarroko gobernuak ditu. Eta horko egunean Nafarroko gobernua ez da eskualdekin solasten. Nafarroko gobernua ez da udalekin solasten jakiteko gauzak nola ikusten ditugun. Zeren Nafarroko gobernuak badu zuzendaritza ekonomiko atal bat, Nafarroko gobernua bulkatzen ari da lurralde espezializazio adimendun estrategia, hortan diru keta kozkorra inbertitzen ari da, baina udalekin ez da solastu, mankomunitateekin ez da solastu, eta hor egiten duten lan hori egiteko, ez du bertzen iritzirik hartu. Eta beraz, sustapen hori egiteko, iduritzen zaigu, denen arteko adostasuna behar dela. Nafarroko gobernua, udalak, eskualdeak sortzen direlaik, eta denak solastuta eta adostuta, norabide batean lan egin. Zerbitzuak tokiko ekonomiaren parte garrantzitsua izateaz gain, tokiari bizitasuna ematen dute. Zerbitzuetan denetarikoak sartzen ditugu. Alde batetik, komertzioak dendak ulertzen ditugu, eta bertzaletik zerbitzu publikoak izan daitezkenak ere bai. Jendeen oinarrizko beharrei asebidea ematen diete, zerbitzu publikoetako haunitzek, eta bertze gisan, komertzioak eta gainerako negozio partikularrak ere garrantzitsuak izaten dire, jendeen bertze gisa bateko beharrak asebetetzeko tenorean. Azkeneko urte oketan zer ikusten dugu? Baztanen erosketa ohiturak aldatzen nahi direla. Jende pile bat iruñeratu daie, edo jende pile batek internet bidez erosten du, eta modu hortan zaila du tokiko komertzioak bizirautea. Eta zer gertatzen da tokiko komertziorik ez badago? Herriek bizitza galtzen dutela. Eta hortarako ez da urrungan beharrik, Muga gurutzatzen balen badugu, Baxe Nafarroarat Lapurdirat, hango herriek zer dute herri erdian? Herri erdian kasik ez dute komertziorik. Herri kanpoko aldean, horrelako saltoki handi bat, saltoki handi horren inguruan gero izaten dituzte holako zerbitzu batzuk ere antolaturik, eta hori da, hango sistema. Neri iduritzen zait, gurean, guk dugun antolaketa hori aski interesgarriagoa dela herriak biziarazteko tenorean. Baina hortako, herritarrek ere kontuan hartu behar dugu gure erosketekin eta gure aukera hoiekin gauza bat, sistema bat edo bertze bat indartzen dugula. Zerbitzuei buruz nola nahi ere solasean ari garela, zerbitzuei buruz hezkuntza zerbitzuetan sartzen aldugu, jendeen zaintza, eta bar. Eta jendeen zaintzari buruz dagoeneko aipatu duguna. Baztango populazioa sartzen ari da, orokorrean landa eremu guzietako populazioa, eta orokorrean ere bai, mendebaldeko Europako populazio guzia. Baztango populazioaren 23%ak 75 urte baino gehiago ditu, 8%ak 80 urte baino gehiago, eta beraz adinekoen zaintza lehen mailako erronka izanen da, eta horri buruzko zerbitzu publikoak antolatu beharko ditugu, eta seguraski horri buruz irabazi asmorik gabeko elkarteak eta ekimenak montatu beharko ditugu. Eta zerbitzuei buruz aigarrela, hezkuntzak lehendabiziko mailako zerbitzua izaten segituko du. Legealdi honetan, Lekarozko herrian, herriko eskola irekitzea lortu dugu, horrek herriarendako ekartzen duen guziarekin, eta uste dugu, herrietako eskola guziak bizirik atxikitzea, eta gainerako eskola guziak hor segitzea, garrantzitsua dela landa eremu bat bizirik kontzeko tenorean. Turismoa jarduera arlo bat da, ondorio desberdinak ekartzen dituena, eta ondorio horietaik gero eta jakitunago gara.
Azkeneko aldiuntan, Baztanen turismoa sortu delaik, orai 27 urte, nekazal turismo bezala sortu zen. Baserrietan jendeak hartzen hasi zirelaik. Eta horrek bere evoluzio garapena izan du, eta gaurko egunean agroturismo, nekazal turismoko etxe gute dire, eta landetxe gehiago, gehienak landetxeak dire. Baina landetxetaz gain ere, apartamentu turistikoak agertu dire, eta bertze zenbait alojamentu eredu ere bai. Gainerakoan nortugu hotel batzuk, kanpine ere bai, aterpea, eta bar, eta bar. Gaurko gunean Baztanek 2.400 guatze eskaintzen du goiti behiti. Orduan, momentu batean nik uste, ongi egoin den pentsatzea, denen artean gogoeta egitea, eztabaidatzea, Baztanek zenbat guatze eskaini beharko dituzken gehienez. Zeren pentsatu behar baitugu, zenbat jende hartzeko ahalmena dugun. Momentu jakin batean gertatzen baite, neurri baiatetik aitzinderat, gainezkatzen direlei gauzak, gauzak onerako beharrean problema sortzaile bihurtzen hasten direla. Eta orduan, erne ibil behar dugu horrekin. Behar dugu saiatu turismoa onerako izatea eta turismoa problema ez izatea. Eta hortarako gogoeta egin. Baztanen situazio berri batean sartzen ari gara. Orai arteo, turistak hartzen gintuen, Baztan goiti behiti nola zen modu hortan. Baina jaz adibidez, Amaiurren parkin bat inbiar izan ginuen, provisionala momentuan. Erratzun bertze parkin bat egin beharko dugu. Bi herri horiek gainezka iten dutelakoz. Horrek zerra nahi du? Orai arteo, turistak Baztan dagoen gisan hartzen balbagintuen, hemendik aitzinderat turistak hartzeko Baztan aldatzen ari garela, eta hasi garela parkenak egiten. Eta hori da eszenario berri bat, hori da situazio berri bat, eta pentsatu beharko dugu situazio horri buruz. Zeren orai, gure lurralde aldatzen ari baikara, turistak hartu alizateko. Eta beharko dugu pentsatu, hori bai ez, zenbateraino bai, zenbateraino ez, modu hortan. Zeren gero hori, finantzatu beharko da. Eta hori finantzatzen da, diru publikoarekin ere bai, ikusi dugulaik, oino baditugula bertze, hainbertze oinarrizko behar asetzeko. Turismoak uste dugu behar duela Baztango ekonomiaren parte izan. Baina turismoarekin zer gertatzen da? Batzuk, landetxetak bizi dira, eta landetxeak hainbertze jenderendako aski ongi etorri dira. Eta haunitz gainera emaztekiak. Eta landetxeekin soldata bat atera izan dute, eta gizarte segurantzarat kotizatu ere bai. Bertze batzuek, landetxeak edo beren alojamentuak beharrezkoak dituzte. Zeren naiz eta igual bertze lan bat izan, urteko beren diru sarrerak berdintzeko garrantzitsua dute. Bertze batzuen kasuan berriz, soldata ederrak duzte, diru sarrera txukunak eta alojamentuak montatzea ja plus bat da, gehigarri bat da. Ez du iduri hiruak gauza bera direnik. Horri buruz ere, gogoeta egin beharko litzateke ez. Azkeneko urteoketan ere zer ikusten dugu? Bertze turismo modalitate bat ere heldu dela. Eta hau da, autobusetan egun pasa tortzen direnak. Eta horiek aldike, autobus handitzek bat iten dutelaik, sekulako jende pilatzeak kartzen dituzte. Horri buruz ere, pentsatu beharko litzateke. Eta turistei zer eskini nahi dugun, eta ze turista klasekin lan nahi dugun. Eta nik uste ze turista lanarekin, klaserekin lan nahi dugun, nik uste hori definitu beharko genukela. Eta hau ze uste dugun? Huk uste dugu guretako turista interesgarrik direla, tortzen dienak Baztanera, Baztan zauntzera, Baztan den gisan. Eta horrelako jende pile bat badago. Eta jende hau tortzen delaik, eta gusten delaik olako paisaia bat, gusten delaik olako herriek, gusten delaik edo aitzen delaik eskuara, gusten delaik izateko manera jakin bet, horrekin gozatzen du. Eta jende horiek landetxe batera gaten direlaik, eta gusten dute landetxe horrek parte hartzen duela udaletxearen turismo iraunkor programan, eta landetxe hortan beresten dituztela hondakinak, eta turista horrek beresten ditulaik hondakinak, gu turista hori nahi dugu. Eta turista horrek apreziatzen duelaik hemengo jatekoak, hemengo nekazalgoak, hemengo kalitatezko produktuak, turista ereduei nahi dugu.
Eta orduan uste dugu turista eredu horri buruz lan egin behar duguna. Gure izateko manera, gure ingurunea, maite duena, estimatzen duena, turismo iraunkorrean sinesten duena, eta aldi berean, berak hortan sinetsita, gure burua aldiero eraldatzen lagunduko dakuna. Eta hortarako, biztan da, gogoeta kolektibo bat egin beharko dugu, definitu zer nahi dugun, eta horri buruz lan egin. Konforme ehuneko ehun inoiz ere, beti hobetzeko gauza daude, beti hobetu beharra dago, eta ikusita baztanek zer behar hauniz dituen, konforme ez. Saiatzen gara ahal duguna iten, gure baliabide mugatuekin, udal baliabide mugatuekin, eta gero ere pertsona bezala ditugun muga guziekin. Eta beraz, baleko, errain duke, egin duguna, beti hobetzeko nahiaikin, eta oino egiteko haunitz dagoela jakinte. Autokonplazentziarik gabe, eta beti baztanen alde aigarelaren sinestearekin. Uni buruz hasieran dagoeneko mintzatu gara. Baztanei buruzko behar eta arazo nagusiak alde batetik behar da ongi jakin non gauden eta zer gertatzen ari den gaurko eguneko munduan. Hau errotik aldatzera daie eta horren jakitun gara. Eta aldakuntza ondo horietarat egokitu beharko gara denak bizitzeko manera batean, modu berdintsu batean. Eta horrek bertze gauzen artean nahi du, jendei gutieneko batzuk segurtatu beharko zaizkiela modu duin batean, modu digno batean bizitzeko. Etxe bizitza denei segurtatu beharko zaigu, zaintza txukun bat ere bai, gure oinarrizko beharrak izatea, hortarako beharko dugu elikadura sistema hurbileko bat izan, hotza dugulaik berotzeko berokuntza sistema batzuk ere bai publikotik garantizatu, eta diru sarrera oinarrizko batzuk modu duin batean bizi ahal izateko. Eta erronka berri horietara egokitu beharko gara. Zeren erresa da, horiei buruz pentsatzea lehengo pentsatzeko manerekin. Baina pentsatzeko manera berriarekin da, petrolio gutiago izan dugula, baliabide mineral gutiago izan ditugula, lehen gai material gutiago izan ditugula, eta seguraski gaurko unean ditugun gauzetako haunitz izan gabe, baina modu berean airos, modu berean nahiko eta neurrizkoarekin biziz ikasi beharko dugula. Eta hortarako beharko dugula gure buruak pentsatu, hortarako beharko dugula gure herriak antolatu. Eta hori da, etxe bizitza, adinekoen zaintza, tokiko elikadura sistema, energia sistema, mugikortasuna, eta erran bezala guzioi, gizonki emaztekien arteko parekidetasuna bulkatuz, parte hartzea eta justizia soziala eta euskaratik. Baztango potentziala, dudik gabe, baztango lehengaia, baztandarrak dire. Baztango jendea. Eta baztango jendeak zer nahi duen, baztango jendeak bere burua zertarako prestatzen duen, baztango jendeak bere burua zertarako antolatzen duen, hortan dago baztandarren eta baztango indar guzia, beren jendeetan. Eta hori hola den neurrian, bakusiko dugu noraino ibiltzen garen eta zer bidetan ibiltzen garen. Eta hori de baztango potentziala handiena. Eta hortarako, gero horri, indar horri, motor horri bulkada emateko, inbertze gauza beharko ziren. Baina dudik ez da motor nagusia, printzipala, baztandara garela, gure ilusioarekin, gure bizitzeko nahiarekin, gure herriari buruzko sinesmenarekin, gure arteko elkartasunarekin, auzolanean aritzeko gogoarekin, herri bat garenaren sinestearekin, eta gauzak partekatzeko gogo batekin, pentsatuz beti, ondokoa ongi baldin bat nago, ni ere ongi nagoela, eta ni ongi egoteko norbait hankapean hartu behar baldin badut, denak gaizki egonen garela. Baztandara gara gure potentziala handiena. Baztanek badu antolakuntza juridiko administratibo konplexu bat, herrietako batzar nagusi eta udaletxe. Iduritzen zaigu, etorkizunari buruz, batzar nagusiak behar duela indar gehiago hartu. Zerengatik, batzar nagusian 15 herrietako ordezkariak daude. Eta batzar nagusian daude, sufragio universal bidez, baztan guztian hautatutako 13 hautetsi. Eta gainera, baztango alderdi dauko artel bakotxetik, ordezkari bana ere bai, bertzela ordezkari.
denera 32 hautetsi. Iruditzen zaigu Batzar Nagusiak biltzen duela hobekien, adierazten duela, erakusten duela hobekien, baztanen momentu batean zer pentsatu daiteken, zer sentitu daiteken edozein gauzari buruz. Bai, momentuko gauzari buruz, bai, etorkizunari buruz ere bai. Iruditzen zaigu, Batzar Nagusiari buruz gogoeta serio eta sakon bat behar dela egin. Iruditzen zaigu, Batzar Nagusiak behar dela baztango gobernantzan indar handiagokoa izan, beti ere, herri bakoitzeko batzarrarekin elkarlanean. Eta herri bakoitzeko batzarrarekin elkarlanean egiteaz gain, herri bakoitzeko batzarra indartu beharko litzateke. Baina hortarako ere, herritarrek prest behar dute egon. Ez baita dena ordenantza eta lege arauen aldaketa. Jendeek ere behar dute prest egon, herriko gaietan inplikatzeko eta horietan parte hartzeko. Zeren gaurko egunean, iduriduenez, aisialdia antolatzeko tenorean, edo norberak libre duen denbora antolatzeko tenorean, maiz aski, herriko kontuak baino, bertze edozein afera lehenesten dugu. Eta beraz, baztango gobernantzan sakondu nahi baldin badugu, hori ahalik eta herritarrena, ahalik eta zuzenena, ahalik eta demokratikoena izateko, herritako batzarrak indartuz eta Batzar Nagusia indartuz, horrek eskatzen du, modu berean, herritarren neurri bereko parte hartze eta konpromisua eta neurri hortan, gaingara gero ordenantzak eta legeak aldatuz eta baztango arkitektura instituzionala ere bai. Udaletxean gaudenetik, udaletxeko ateak herritar guztiei irekirik daude. Herritar bat atetik sartzen dugulaik, ez dugu behiretzen herritar horren kolorea, ez dugu ikusten herritar horrek zein alderritarat mengu egiten duen, ez dugu ikusten herritar hoi norik heldu zaigun, baizik eta herritar bat, herritar den aldetik bere eskubide guziekin eta berak guri errateko eskatzeko idukitzen aldituen gauza guziekin. Eta modu hortan harremantzen gara gu herritarrekin, bakarkako herritarrekin. Gero, kolektiboki herritarrekin harremandu behar garelaik, herrian zerbait ere badagaulakoz, proiektu jakin bat badagaulakoz, hori beti dudik gabe herriko batzarrarekin eta herriko alkatearekin solasturik egiten da. Kontuan harturik, baztanen baditugula dagoeneko antolaketa batzuk, herritako batzarrak eta beraien bidez aigatu behar garela espazio kolektibogoko hoietarat. Eta modu berean ere, auzoetako jendekin biltzen garelaik eta bertze ingurunetako jendekin ere bai. Guk garbi dugu, baztan gobernatzeko, nahiz momentu batean gehiengoa idukiko baginuke ere, interesgarria dela beti gobernuan ahalik eta aldere gehien, ahalik eta jende gehien parte hartzea. Horrek ematen baitio egonkortasuna, baina batez ere horrek hobekiago islatzen dolakoz, reflejatzen dolakoz, baztanen zer sentitzen den. Gobernatzeko hala ere, uste dugu behar direla akordioak. Eta bakoitzak zer uste duen, zer uste dugun baztanek ibili beharreko bideari buruz, baztango erronkei buruz, horiek maigainean paturik eta hola solasturik akordioetara ailegatzea gobernuak osatzeko. Guretako badire oinarrizkoak diren gauza batzuk, bat printzipalki, gehiago ere bai. Baina hori da, proiektu haundi guzietan herritarrei galditeko konpromisua eta herritarrei galditeko beldurrik ez izatea. Gobernua osatzeko, erran bezala, hori da oinarrizko baldintza bat. Herritarrek berei zerbaitek eraginen baldin badie, zerbaitek afektatuko badie, olako kasuetan eta bertzetan ere, biztan da, alak usten baldin bada, baina olako kasuetan batez ere, herritarrei galde egiteko konpromisoa izatea. Eta horren gainean, gobernu konpromiso batzuk eraiki daitezke, puntu gehiago sartuz. Baina beti ere programa batekin jakinta zertarako, noren hobe beharrez, eta hoi da. Beraz, uste dugu, gobernuak behar duela ahalik eta zabalena izan, baina gauzak garbi solasturik. Eta guretako beti herritarrei hitza eman behar zaie. Eta beti herritarren alde eta baztango langile, nekazari, mazteki, gazte, etorkin herri sektoren alde lanean. Herri proiektu herritar sozialki aitzinatu baten alde.
Xaloa Telebista zure eskura.